Bai, bueno, benita aiza solagoa iztua. Bera sorterrizea arratean eukon, baina gaztetan Bilbora junzan. Da, bueno, magisteritza ikasten hasi eta bera 1915 da, ja 20 urterekin edo, bazuken ja plaza lortuta irakasle izateko plaza eukon. Lortue, eta harrapa hotzan bebai oso gazte gerra, eta bat urtekin bebai, eta gerra hasi aurretik ja bebai, bera nahiko abertzale giruetan daulan, Bilbon, eta gerri hasi zanien, paroiaren ostien, galdu zaben bere irakasle plazie, eta gero hasi zan... Galdu, kendu, bai hori da, kendu. Eta gero lortu zaben, apurke mobitzen eta berriro tituloren bat edo egin eta holan, lortu zaben Abadiñoko eskola irakasle izeten eta egunero etorten zan Bilbotik gerra ostien Abadiñora. Irakasle izen zan, sasoi baten, gero eskondu zan iraikilaz geningo gula berba, kurtso bat, eta gero, Txeko Andre bilakatu zan, Durangon lehenengotaz manistaz onduen egon ziren, bizitzen, eta ostien ja Montevideora jun ziren, Jesuitxat pareko etxera. Dauan egiota kurioso bat berie, guzti honen inguruen, da 73 urte eukosala, eta egiz esan, jubilazioen edo gehiago pentsetan, batez ere, nire ikitxeko neko ondo junjakolako amilian da, zelan da, bera buru gogor, urte betez, emotzien jat, transizioen ostien dauan egon zan ez dakit zelako lan berriro emotina lanak eta galdu zabizen nahi, 73 urte pasatzo edo lan lortu zaben bere postu errekuperatzie eta aukeri eukon eskuteko bierrera eta errespetatatzien zelan da antigüedadi eta hori jubilazioorako. Eta bera buru gogor, bere ez dakit, bere barrok eskatut edo lan, hori esatu esku behitek, juntzala galdakaura urte betez, ja 73 urtekin, inoz bere lanak eta galdu zabezen ez, bendu hotzinik eta gero guraso eta hortan dedikau zala, urte betez joan zen galdakaura irakasle izetera. Eta, izan zen bere, hau niri esan lapurtu ostien postue, baina azkenien errekuperetot. Eta horrekin nik uste nahiko posik geratu zela bintzat, bere aldetik edo bintzat entzutan ireita izaren, izen zela rekonozimendu puntu bat edo lan, justizia bat intzala berarekin eta horre gozan gatazka baina ikitek ezamen nahi bera jutzi lanera ezaguelako bierri, baina bera buru gogor jarri zan eta junzan. Eta berataz hitzekin jabe bai, da beste pertsona bat Itzan, baina lehoko jarrituko dugu bene. Bai. Nik uste epaiketa izan zuela? Badakizu zerbait dugu? Ez dut uste, edo librau zan, eta seguramente orduen bere bikoti izango zana eta gero bere zenarra izango zana zer ikusi izango zaba. Nik uste dut bera librau zala. Behintzat nik etzien entzun dut bera esala asaltzan, PNV-ko emakumien talde dolan gehiagi ibili. Da nahiko lan zehar karrapatua bela edo nahiko argi ibili zana ez goteko zerrendetan. Inoz ez da holakorik entzun etzien, beretaz.